Arratsaldeon, ona dago egon ere, ezta? Hemen apurba freskoago eta erabiliko ditugu freskotasun honekin, gure gonbidatu biekin letrak eta hitzak gustora asko arratsalde berezi honetan, ezta? Beti da atsegina kulturgune honetara etortzea. Eta are atseginagoa idazle eta lagun birekin, ezta? Kostaldekoak biak eta estimatzen da Kresalu usain bat ekartzea gurera. Bata Oriokoa bestea Lekeitiarra eta marra zuzena eginda 33 kilometro pasatxo daude, herri bien artean. Ez dakiguna da zenbat kilometro ote dauden, ezta? Euskal narratiba eta olerkiaren artean. Horretxe ibiliko gara, euskal narratiba eta olerkiaren artean. Bidelagunak dira gure gonbidatuak eta gaur noski eztabaida edo lagun ditugu, ezta? Ez dute behar aurkezpenik, baina nik beti esaten dut behar izan ezarren noski merezi dutela. Ezta? Eta Angel Lertxundik, denok dakizuen bezala euskal idazlerik oparoenetakoen artekoa dugu, ezta? Filosofia eta letretako ikasketen ostean, nabariak dira bere idazlanak, denak ezin zerrenda daitezke noski, baina egia da literaturako alor guztiak jorratu dituela, eleberria, ipuinak, saiakera, irakurri ditugunak, ez da baita aur eta gazte literatura, ez da geure gaztetxoenekin irakurtzen diardugun guzti hori. Edabide askotan ere, irakurri izan dugu Handu Lertxundi, bere artikuluak, euretariko asko berria egunkarian gainera. Eta, zinean ere bai, ezta? Eta Miren Agur mehabez zer esango dugu, beste hainbeste. Miren Agur ere idazle oparoa, ezta? Nekaezina behintzat esan daiteke literatura sorkuntzan, baita itzulpengintzan, idazkuntzari lotutako jardueretan beti ere nekaezina gure Miren Agur, ez da beti buru belarri. Eta idazle gisa ere, bai poesia eta beste hainbat arlo aipatu daitezke, aur eta gazte literatura ere azpimarragarriak ditugu, ez da. Beste genero batzuk ere bai, ez da, ipuingintza, eleberria, baina, gaur plazer bata, zuekin egotea arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Eta noski zeuei ere bai, izan zaitezte asteko eta bat ongi etorri. Eta Angeli lapurtutako hitz batzuk ekarri nahi izan ditut, hasiera honetara, ezta? Dio, izenak izana omendu bere, eta izatez literatura hitzak soinean daraman latinezko literak akotatzen du kontzeptua. Baina letretan emana baino ez, ezta? Hauskotasunaren eta idatzearen arteko errail paraleloen artean liburua dugu arresi, hortxe aurkitzen dugu arresi hori, ezta? Liburuaren formatu hartzen duten testu artistikoei deitzen diegu praktikan literatura. Narrazia eta poesia nonbait eidira genero bakarrak. Zer uste duzue? Puntu horretatik hasiko gara, ez? Eta gero zabaldu dezagun hortik, Angel. Nire ikasketetan literatura, txikitatik literatura hitzak letrekin zer ikusia zuen, eta orduan hortara mugatzen zen niretzat konzeptu gisa literatura hitza. Manuel Lekunaren ahozko literaturari buruzko liburu irakurri nuen arte gaztetan. Eta noski guk letretako hain literatura gutxi genuen, eta bestaldetik ahozkoa genuen, literatura ez zitzaion deitzen ahozko horri, baina ahozko altxor eder bat genukan. Eta horri Manuel Lekunak literatura deitzen dio. Etzan lehendabizikoa, ala deitzen ziona, baina kuriosoa da, ahozkotasun horri literatura deitzea eta batez ere, hizkuntza idatzirik izan ez duten edo idatzi gutxi izan duten herriek landu dute gehien bat ahozko literatura hori. Eta bada paradogikoa, nola guk historian zehar praktikoki hizkuntza ahozko izan dugu, baina horrek ez du esan nahi, hizkuntzaren edertasunari ez diogula begiratu. Eta hori ahoz eman degula. Eta ez naiz noski bertsolari izaz bakarrikari. Gero hortaz hitz egingo dugu, gauza asko daukagu esateko eta hortaz.
Mirenek asko daki, aur kantez eta aur erritmuez eta bar. Bai. Eta orduan, hori esan ondoren, egia da, gero, literatura, beste maila bateko literatura esan dezagun, pentsatuagoa, denborarekin egiten dena, pausatuagoa, hori, letretan ematen dela, besteak beste, literatura klase horrek behar duelako sedimentazio bat, ez delako bapatekoa, ez delako espontaneoa, eta orduan horrek eskatzen duelako beste lasaitasun bat. Eta hori, letren bidez eman izan dugu. Baina azkenean, hitz egiten dugun hori ere, kode moduan letrekin ematen dugu. Aitata, A, I, T, A, letrak dira, azken finean. Eta orduan, ahoz ere ari geranean, literatura egiten ari gera. Zaila da, ez da, euskal narratiba eta olerkia aipatzen ditugunean hor mugak eta non dauden. Hitz egingo dugu, ez da, hibridazioaz ere bai, ez da, narratiba, poesia, prosan idatzitako poemak. Badiogu, izango dugu bide lagun hibridazioa, hain zuzen ere hori badelako bere izgarrietako bat, ez da erreza, mugak jartza behar bada, eta askotan aipatzen dugun bezala, Baudelaire aipa dezakegu, ez da, Bertranen bideari jarraiki behar bada, horri hibridazio horretan jo puntua jarriz Miren Agur. Bai, bueno, guk ikasi genuen sailkapen klasikoa, hiruko hitza zen, ez da, lirika, epika eta dramatika, hirugarrena ez da, baina denboraren joanean eta nola historia beti den aurreko jakintzen dekonstruzioa neurri batean behintzat, konturatu gara, gaur egun, halako sailkapen zorrotzek ez daukatela zentzu handirik didaktikoa espada, ez? Esparru didaktikoan aplikatzeko edo. Orduan, niri iruditzen zait, hibridazioaren kontura eta iritsi baino lehenago, igual, komuniko litzai gukela, nola bait finkatzea zenbait termino. Ze, ni neu ere askotan desorientatute ibili naiz kontzeptu batzuk ulertzeko orduan. Ezta? Adibidez, nik uste dut, argi uki behar dugula, prosaren antonimoa, ez dela poesia. Ze, ohituta gaude beti munduaren eta jakintzaren kontzeptu binarista batera, ez da? Gizon emakumea, gaua, eguna, prosa, poesia, eta hor nire ustez akatz bat egiten dugu. Ze, prosaren antonimoa edo kontrakoa edo osagarria ez da poesia, baizik eta bertso lerroa. Ohituraz eta konbentzionalki bertso lerroa hartu izan delako poesiaren marka bereizgarri gisa, baina poesia hori baino askoz arantzago doa, ez da? Orduan, igual gero itzengo dugu horretaz, planteatu beharko genduke, zer da poesia. Baina hori geroko itziko dugu. Orduan, hasteko, prosaren antonimoa ez da poesia. Bigarren ideia modura edo, poesiaren barruan, zer da prosasko poesia? Ze horre batzuetan nazketa egoten da, prosasko poesiaren eta prosa poetikoaren artean gauza berbera direlakoan. Orduan, esan behar duna da, 19. mendaren bigarren erdian, la crise diverse hori etortzen denean, bertsolerroaren krisialdia edo sortzen denean, hori gertatu zela, hain zuzen ere, poeta batzuk, oso harrapatuta edo oso lotuta sentitzen zirelako errima eta metrika konbentzionalen barruan. Eta orduan, sintaxi blindatu batera egokitu beharrak ito egiten zituenez, poeta batzuk hasi ziren, poesigintzaren desautomatizazio baten bila edo. Eta hortik, bertsolerro libreak eta hortik gero, prosasko poema. Osea, hori uste dute interesantea dela aipatzea. Eta gero, lehen iradoki dudan moduan, argitzea prosasko poemak eta prosa poetikoa ez diela gauza bera, ze askotan gauza bera balira lez tratatzen ditugu, eta deiturak adierazten duenez, prosasko poema bat da. Bai?
prosaz idatzia. Evidentea ematen du, baina nahastu egiten ditugu batzuetan, ezta, ulertzeko erak. Eta prosa poetikoa, prosa da, naiz eta poesiaren baliabideak erabili. Badago hor jarrea liriko bat, badago gai bat, badago, baina ez daude poesiaren osagai formalak. Diogun bezala izenak ematen dio izana. Hori da, behitu, esan duzunerekin guztiz lotuta, ez da? Guztiz loturik doa, ez da? Eta egia da, beste arlo batzuetan ere kosta egiten zaigula, ez da? Hor, mugak jartzea, baina gizakiak badugu joera bat, eta da, etiketatu beharra edo, ez da? Eta gauza bakoitza bere kutxan gordeta egon dadila, ez da? Baina esan duzuna. Bakatzen momentatian. Zerak, nik niko zaitasunak esan ditut entzuteko, eta zakin, maskararekin ez dizut ondo zeratzen garbi entzuten. Arazorik dago? Ez, nik esan behar dizuet, konfinamendu bi pasa ditudala nahiko jarraian, eta horregatik, baina badakit bidebarrietak hartzen dituela bere neurriak, eta aireztatuta egon dela. Orduan, zuri errazteko bada, noski. Noski, bai. Gauza asko galdu egiten ditut. Ez dugu nahizuk ezer galtzerik, beraz horrela hobeto, ez da? Ni ere erosoago sentitzen naiz, baina konfinamendu horrengatik, ematen zidan apur bat errespetua. Oso okupaturik bizi gara konfinatuta egoteko. Ez daukagu denporarik. Ez gaixotzeko ere, ez da. Esaten genuena, ez da, askotan sentitzen dugula behar hori, gauza bakoitzari izen bat emateko, dena, behar bada klasifikatu beharra, ez da? Baina narratiba eta poesia ez dira lerro tangenteak, ez dira paraleloak, ez dira asintonoak. Miren agurrek eman digu bidea, ez da? Nahiko nuke, Angel, zeuk ere hortik jotzea, ez da? Besteak beste hibridazioa bada kasetaritzan ere, nire kasetaritza mundutik natorren ez gero, bada kasetaritza narratiboa ere, lehen ezaten izan duzun pausa hori ere eskatzen duena, hortik zioan puntua. Bai, lehen da bizi arte kontuetan da, hau hola da, esatea hau hola da garai batean, eta beste garai batean beste modu batera izan da, eta oso aldakorra da izaera hori. Nik irakurriko izan testu labur bat. Bai, ze ondo. Gainera hemen daukagu, ez da? Ez da baidak literaturarekin 21. mendean, ez da? Ondo diozun bezala, kontutan izan behar dugu non gauden, ez da? Irakurriko izan testu bat, denok hemen zaudeten askok ezagutuko duzue, konturatzen espaldin bazerate ere nun irakurria duzuen, eta honela dio. Historio zahar bat atera behar duzu barrutik. Sasietatik kartutxoak ateratzen diren moduan. Eskuak zaurituz ezinbestean. Zaunkak, eskupetak, lokatzez ekindutako botak, gaileten latuizko kutsak. Horiek guztiak kontatu behar dizkiozu zeure buruari. Munduari nondik begiratzen ikasi duzun onartzeko. Zure aitarekin erabiltzen duzun ahots horren azpian, zer dagoen deskubritzeko. Soilik horrela lortuko duzu egunen batean zure amesgaiztoko emakumearen azalean sartzea. Soilik horrela lortuko duzu bide berriak irekitzea, norabidez aldatzea. Eta sorte izan ez gero, egunen batean, txori saldoak atzetik jarraituko dizu. Zeren aurrian gaude. Eta, nik horrela egin de testu hau aparte atera, gaur goizean, zegoen tokitik, eta irakurri dut horrela, eta prosa poetikoa da. Baina testu hau, euskaldun askok ezagutzen dugun novela batekoa da. Karmele Jaioren, Aitaren etxea, liburutik hartutakoa. Liburuaren bukaera da. Eta liburuaren bukaera hau espaldin bada prosa poetikoa, baina novela bada. Novela baten bukaera da. Orduan, muga jartzen hasten geranean, artean mugak ez dira oso definigarriak izaten. Eta orduan, prosaren eta poesiaren artean, hainbat eta hainbat poesi, konsideratzen ditugunak poesiak, prosatik asko dute, baina ez prosaren zentzu txarretik. Baizik eta egunerokotasuna kontatzen ari delako poema jakin bat, zure sukaldoko makarrioarena da horrelako baten adibidea.
Orduan, batean eta bestean osagarriak daude, poetikoa diranak, edo poetikotasunarekin zerikusia dutenak. Nik behin bainagoetan esaten dut, eta esaten dudana ez da inolako esagerazio bat. Egon ninteke goiz batean, ordu erdi luze bat, edo ordu bete luze bat, adjektibo egoki baten zai, bizilabetakoa. Esaldiaren prozediarekin, hori ondo datorki delako. Ez dut esan nahi horrekin, etengabe horrekin nabilela, baina iztegitik iztegirat ez dakizet, eta obsesio horrekin. Hori ez dut, hori ez dut beti egiten, ze ez litzateke posible izango horrela liburu bat bukatzea. Baina, fijatzezea nik ez du poesiarik idatzi, umentzako ez bada. Eta zu fijatzezera musikaltasunean, esaldien jarioa ondo dijoan. Bare dijoan estenak eskatzen duen bezala, edo zera modu zabatean uraren jauzi baten moduan dijoan. Segun ze estena klase kontatzen ari zera, egokitu egiten duzu. Batzutan oso kostiente, eta beste batzutan ez. Eta hor badago liburu bat, nolabait lehen esaten du genuenean, hitzetek genuenean, etiketak edo formulak bilatu beharraz eta bar. Ribeirok, izenarekin ez gogoratuko nola duen Ribeirok, badu liburu bat, prosas apatridas izenekoa. Oso testu laburra dira, orrialde batekoak. Da, liburu peruak bat, eta idazle peruak bat. Eta da, liburu benetan ederra, ezaguten ez dezuenei, gomendatzen dizuedana. Eta dira nolabait eguneroko estenak eta hartuta. Eta prosas apatridas deitzen die. Eta ez dauka, zer ikusirik politikarekin, ieslariekin, edo zerak ejerzitotik ies egin dutenekin, eta horrelakorik ez dauka zer ikusirik. Dira apatridas deitzen die, justu, direlako aberririk gabeko prosa batzuk ez dakielako nun sartu nola. Bera badaki ez dela denok ulertzen dugun prosa poetikoa egiten ari. Baina ez da ere ipuin labur batzuk egiten ari. Ez da kasetaritza egiten ari. Eta, esango genuke, denetarik ari dela. Tordon horregatik deitzen dio prosa zapatero. Ez da niri, iruditzen zait, zora herria dela, justu nolabait hitz egiten ari garen hau ilustratzeko. Apuntatu dugu zein den, urrengo orako, tarte bat daukagunerako, gomendio eta guzti. Egia da, eta badirela horren modukoak ezin klasifika ditzakegunak, ez da askotan Rimbaud aipatzen dugu, baina badira, eta hizkuntza aipatu duzu gako bezala, ez? Eta hizkuntza da, azkenean, gure mundu osoa eraikitzen duena, konformatzen duena, ez? Hori da gure aberria, ez da? Eta hor behar badaukagu topagunea edo topalekua, eta hortik eraikitzen dugu, ez? Bai, Miren Agur. Bai, hizkuntza da, gure mundua konformatzen duena, ez da? Eta alde poetikotik begiratuta, zer esanik ez, hizkuntzari gabe, akabo. Akabo poeta, akabo narratzailea, akabo danok, ez da. Gure lehen gaia hizkuntza idatzia da, ideia komunikatzeko, baina baita ere sentimentuak eta emozioak eta sentsazioak adierazteko. Aberria, aberatsa. Bai, baina hain behar dena da, aberria, aberats hori hartu behar dugu, esparru libre gisa, ez da? Eta esparru libre horretara idazle bakoitzak sartu behar du jokora bere idiosinkrasiarekin eta bere tresnekin, eta bere tresna izuzen ere hizkuntza da, nagusia. Orduan, nik uste dut esparru libre edo apatrida horretan idazlearen ez dakit, idazleak nahita ez bete behar dituen baldintzak ere badirela. Eta baldintza horiek nik adibidez poesiaren kasuan, gai honi bueltak ematen ibili naizelarik uste dut, direla, bat, behintzat, zabalik euki, beti zauriaren ertza, ez da? Norberak
ze poesia besteak beste komunikazioa da, hizkuntza komunikazioa da. Orduan, zabalik euki, zauriaren ertzak, norberaren kontraesanak eta norberaren gatazka konpondu gabeak eta bar, besteekin partekatzeko. Hori baldintza bat, territorio libre horretan. Bigarrena, arriskuak onartzeko prestegon. Baliteke, ariketa horretan, hizkuntza modu berezian erabiltzeko ariketa horretan, laprast egitea edo baita ere bidea galtzea, ez da. Nik batzuetan idazten dudanean, neure burua ikusten dut, bidegurutze batean banengo lez, ez da, eta bidegurutze horretan txamponari, zelan da, lehoi edo guritz egin behar zaio, ez da, edo dadotan jokatu. Eta gainera, esango nuke, zauriaren ertzak zabalik eukiteaz aparte eta arriskuak onartzeko, hau da, arriskatzeko prest egoteaz aparte, uste dut edozein idazlek ulertu behar duela edo onartu behar duela beti ari dela prozesu horretan bere burua eraikitzen, osea, konstrukzioan gaudela, bai geure burua konstruitzen ari garela, eta baita, gure buruarekin batera testua eraikitzen dugula, ez da? Bidegurutzea aipatzen duzuzuk Miren Agur eta ipurtargia aipatzen du sarritan Handu Lertxundik, ez da? Ipurtargia, egia esan oso bitxia eta berezia da, ez? Argi berde fosforezente hori, udako gau horietan ikusten dena. Eta gustatzen zait ipurtargiaren zera hori euskal literatura edo olerkigintzarekin jartzen duzunean aurrez aurre, ez da? Zergatik ipurtargia? Diozu, txikiari ez diogula begiratzen, baina argi handia ematen du. Baina, bi elementua ditu, usteak ipurtargiak, eta gero hitza bera du oso deigarri umearen zat. Bai, baita ere. Ipurdian argia eukitzea bezalako gauzak xelebre itxurako hori, eta umeen zat, ipurtargi baten deskubrimentua benetako deskubrimentu bat izaten da, debizikoa. Bai. Baina gertatzen dena da, hizkuntza ez da bakarrikan esatea, deskribatzea eta adieraztea, bada baita ere sugeritzea. Eta da baita ere, nik esaten dizudanarekin, ez dizut esan justu, zuk ulertu dezuna, eta propio egin detet hori. Eta ordan baliabide haundiak dira, eta literatura baliatzen ditu noski horiek, nola bait, zabat jartzeko, figura bat jartzeko garbia ironiarena. Ironiaren posibilitateak. Edo, izan litezke baita ere, testu batzuk, jardunaren jardunez transmititu zaizkigu, eta galdu dugu bere esan nahi benetakoa, barrenian daukana, ahaztu zaigu, eta erritmagatik, aliterazioengatik, eta beste elementu batzuengatik, gogoratzen dugu oso ondo eta umeekin jolasten haste gera. Eta jolas hori, hartzen duzu umearen eskua, hola, atxumurka bezala eta txin, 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 umea zuluan, aitan negarrez, ama dolorez, etxean inorrez, katu bezerik ez, txin, iten jozu umeari. Eta bueno, antxari dira, eskuarekin zeratuta. Claro, zer da aita dolorez eta ama zerak? Umea zuluan, umea hilda dago, entregamentu bada, eta etxean dagoena, hain zuzen ere, katua, eta katu, eriotzaren eta sinestotasunaren adierazpidea danak. Zer, hori dana daukazu hor, eta hori asmatu zenean, edo hori hasi zenean, oso ondo egiten zertan ari ziren, baina guk ja galdu egin dugu eduki hori. Lehen esan duzuna, ez da, bere frame edo testu inguru hori behar du eta garaian egokitu, ez da? Etorri zaigu, esan duzu hizkuntza, aliterazioa bezak geratu zaigu, etorri zaigu kulturala da, baina galdu du bere. Orduan egia da,
garaia importantea dela, baina baita unean, eta bizigaren gizartea aintzat harturik, irakurlearekin ere egiten dugun hitzarmen hori, ez da? Badago, implizituki, badaude hor gauza asko, ez da? Da, bai. Baina, zerak lehen jartzen duen adibide hortan, gertaliteke, niri gertatu zitzaidan, hori egiten, jolas hori egiten ari izan, familia harteko bati, senide bati izan, ez eiz konturatzen zertan aria izen. Eta orduan, esplikatu nuenean, ja ez du gehiago erabili. Gogorra egiten zaio. Gogorra egiten zaio, bueno. Eta badu, oain esaten dezen duenarekin, badu zer ikusi neurri batean, ez? Orduan, nora nahikotasun edo zerak ezin dira errenditu kontu hauek Hori da, ez. Definizio eta gauza laburretara. Hori zaila da, ez da? Eta lehen ezaten izan dugun bezala miren aurrek, ez da? Non jartzen dugu eta zergatik behar izan hori, eta zarritan gainera, era desegokian erabiltzen direla, ez? Edo ditugula, edo ulertzen ditugula, ez da, miren agur? Bai, batetik erreferentea galtzen direlako, ez da? Baina egia da, badukagula, zailkatzeko premia hori, badirudi, premia natural bat dela, ez da? Gizakiak batez ere, uste dut ilustrazioen garaian demostratu zela hori, ez da? Ordura arteko jakintza guztia nola bai zailkatzeko eta ordenatzeko bulkada edo sentitu zuen, ez da? Baina, klaro, erkatzeak eta ordenatzeak, zailkatzeak, jerarkizazio bat dakar. Eta literaturen esparrura ideia hori ekarrita zer gertatzen da? Zailkapen horretatik kanpo geratzen direnak, batzuetan baliotsuak gerta daitezkela eta beste batzuetan ez. Eta orduan, konsentsua da, kontsentsu orokorra izaten da, askotan errepikapenaren bitartez, erabakitzen duena zer den baliogarria edo baliotsua eta zerrez. Esaneren esanez, eta horlan sortzen dira etiketak, idazle gazteak, edo poeta arraroak, edo ez dakizer bestelakoak. Orduan, nolabait izaten dugu premia hori, baina premia horrek edo emaitzak beti izaten dira estugarriak. Bueno, ni bide batez esan nahi nuen, eta hau parentesi artean, zure kantutxu hori, ez da? Horretan maizua izan zara, zu aitzindaria izan zara aur literaturen didaktikan. Ni gogoan daukat, magisteritza ikasten ibili nintzenean, nire eskuetara iritsi zela zuk idatzitako saiakera aur literaturaz, eta itortu egin behar dut, orduan, 18 urterekin enekiela zer esan nahi zuen aur hitzak. Orduan, hortik edan dugu eta ikasi dugu askok, eta zu eta Maria Zulanda eta beste batzuk izan zarietelako gure maizu maistrak, ezta? Baina arazo hori da, konsensuan edo testu inguruan galdu egiten direla gero erreferenteak, eta orduan etzaile ikusten aplikazio praktikorik horrelako altxortxoei, horrelako joiei, ezta? Horretan eta idazleen proiektzio sozialaz ere hitz egin dezakegu luze eta zabal, ez da, esan duzu erreferenteak eta abar, hor ere bada nondik ibili. Baina orain sopa, behar bada gaur egun bero egia da sopa bat hartzeko, baina miren agur, lehen txikitasuna ipurtargiaren aipatu dugu. Eta txikia zen, eraberean sopatan ageri zen izarra ere, ez da? Baina txikia izanagatik, askotan uste da, garrantzia gutxikoa dela, baina askotan kontrakoa da. Bai, lehen ipurtargiaz aritu zarenean niri etorri zaitalako beste interpretazio bat edo ez da ipurtargiarena. Helduko gara sopara ere, igual, baina ipurtargian ipizka konparatu dute gure panorama soziolinguistikoarekin edo, ez da? Gure hizkuntzaren tamaina zein den jakinda, zein da gure literaturaren asmoa. Naiz eta txikia eta aula eta basoan erdigaldua izan, auzoan egin behar du argi, ezta, edo hurbilean egin behar du argi. Eta, niri hausnarketa hori etorri zait, eta momenturen batean etorri ezkero, guk ezin dugu pretenditu,
ipurtargia baino askoz gehiago izatea mundu global honetan, hizkuntzaren ezaugarriengatik eta hizkuntzaren tamainaren gaitik. Etorriko balitz koete bat edo kometa bat edo zerbait kanpora eramango gaituena, esan nahi dut, itzulpenak, gu nazioartera eramateko edo errezitaldiak ez dakin nun, primeran. Baina ipurtargi izatea dagokigu, ez badugu nahi globaltasunaren amalgama horretan diluitu. Nik beste zentzu hori ere nahiko nioke eman irudi horri. Esaten dezun horretan dago oso metafora polita dago. Ze badirudi, bintzat mendebaldean, ipurtargia praktikoki galtzen ari da. Europa osoan galtzen ari da. Eta galtzen ari dana da argitasuna. Auto, lamparak, farolak, etxetako argiek eta hori ari dira argi gehiagiak, argi txikiak, eta argi gehiagia ari da itotzen argi txikia. Eta orduan ipurtargiarena balio du alde hortatik ere globalizazioa aitatu duzu, eta globalizazio hortan zertzeko ikusteko bere metaforaren kontu izateko hori. Metafora argigarria da, ezta? Eta horre argia sartzen dugu, ezta? Ilunean ez dugu ikusten, baina argi gehiegirekin ere lausotuta ikusten dugu, edo ez dugu ezer ikusten, ezta? Eta egia da, eta Miren Agurrek esaten esan duena, koeterik ez da etorri, baina etorri zen World Wide Web, etorri zen internet, eta esaten zen hau, demokratikoa da. Baina txikiarentzako ote da, hain demokratikoa, edo eta handian ez alda txikia lausotzen, ezta? Hor ere, ipurtargiaren kontua ere zar dezakegu, ezta? Eta azkenean, txikitik argi hori egiten hasi eta apurka, haundituz joan daitela. Baina bitartean ipurtargiak zaindu egin behar ditugu, ezta? Hori ba. Eta sopako izarrak. Eta sopako izarrak Aztu egiten zait bestela zer galdetu duzu. Baina konturatzen bazarete hor ere argia dago. Bai, hori aspaldiko ipuina da, ontsa konturatu nahi zergaitzik etara duzun platerera, ez da? Klaro, aspaldiko ipuina da, 2008an idatzitakoa da hor, ume bat musikaria izan nahi du, eta sopan, aitak beti bero ipintzen dio sopa, eta berak leio ertzean jartzen du sopa platera osteko, ez da? Eta azkenean ipuinen amaieran izar bat ikusten du, baina izar desberdin bat. Orduan, hor interpretazio desberdina daude, bata izan daiteke aro berri baten, deitu Gabona nahi baduzu, ezta? Aro berri baten hasieraaren iragarpena, beste alde batetik sopan islatzen den pertsonaiaren argazki izan daiteke, ume hori izarra da, argitasuna ematen die besteei, eta parte, nola bera musikazalea den eta kalean jotzen duen, pizkat bere star izaera ere adieraz dezake edo simboliza dezake, baina klar, zuk hori aipatzen duzu testu hori hain zuzen ere hibridoa delako. Umeentzat idatzia da, baina ez da ipuinutza, txataltxo bakoitzaren amaieran poema bat dago. Oso polita izateaz gainera hibridoa da. Hori da, horregatik aitzatu duzu, klaro. Eta ni alegindu nazildo horretatik material gehiago egiten, ez da, adibidez, ez dakit batek ezagutuko duen, baina Mila Magnolia Lore album ilustratua ere prosa eta poesia askoa da. Bihotza dundun beste liburu baten bebai, tipologia testual asko nahazten dira, ez da? Eta zergatik egiten dut hori, klaro, ikastetxeetara joaten garenean ikasleekin egotera, klaro, beti galdetzen dizute, ez da? Baina, hemen, liburu honetan zergaitik dago, ez dago ipuina bakarrik, beraiek horrela, esaten, zergaitik ez dago ipuina bakarrik. Hemen poematxo bat dago, hemen karta bat dago, hemen iragarki bat dago, eta orduanik entsaladaren adibidea ipintzen diet, da esaten diet. Nori gustatzen zaio entsalada? Eta nola egiten da entsalada? Beti dago erantzun bakarra, komuna, ez da, letxuga barik ezin daiteke egin entsaladarik. Hori denek, ume guztiek. Letxuga. Baina orain imaginatu letxuga horri botako diogula artoa, botako dizkiogu, ipiniko dizkiogu olibak, ipiniko dizkiogu intxaurrak edo tomatea. Eta zer gertatzen zaio entsaladari? Entsaladak
bere oinarri horretaz aparte hartuko dituela beste kolore batzuk, beste usain batzuk, beste zapore, beste testura batzuk. Bai, ze gozatazten dira, niri arrautza goziarekin, niri azenoriarekin. Eta ez da, bueno, horregatik egiten ditu nik horrelako liburuak. Letxuga bakarrik ez egoteko. Eta orduan, funtzionatu egiten du horrek, ze arreta pizten die. Gero, gehiago edo gutxiago gozatuko dute, baina behintzat, hibridotasun horrek badaukalan resorte bat pizten die eta lan erneago dabiltza. Ez dute igual ulertuko poema horretarako zoaz ikastetxera, ez da, lan pedagogiko hori osatzeko. Baina, bueno, ohitu egin behar dira, ze bestela gure hezkuntza sistemaren handicap handinetakoa nire ustez da, ahoskotasuna baztertu egiten dela. Umeak amaren sabeletik ari dira entzuten, zehazka kantak. Jaiotzen direnetik, jolastxoak, nagusiagoa direnean, korru jolasak, baina irakurketa eta idazketa menperatu ala, baztertu egiten da, hitzaren unibertso estetiko zabalena, ahoskotasunaren orduan, esan du, nik aldudan moduan, sartu ze bestela, heltzen dira nera bezarora, eta poesia zer da, frikien gauza, intelektualen gauza, gauza kriptikoa eta baztertu egiten dira, ez gaitu egiten dira, berez izan da, gaitasun naturala ez gaitu egiten ditugu, ez diegulako ematen hori jaten. Eta lehen aipatu duguna, eta ondo diozu Miren Agur, poesiak esan duzu bai, baina gazteentzat, ez? Umeentzat. Ze importantea den, ez? Eta horretan, Angel Lertxundi ere bada aditua, ez da nola, gaztetarik hain garrantzitsua den, ez dakite, behar bada gaian, apur bat adarretara joan naiz orain, itzuliko gara berehala. Baina, egia da, neurri handi batean, hizkuntzaren garrantzia gazte-gaztetarik lantzen bada, hori bizitza guztirako nabari-nabaria dela gero, ez? Eta neurri batean ez alda hizkuntza hori planotzen. Edo euskaraz irakurtzen bagabiltza ere, ezate baterako ze azentuazio ematen diogu, edo horratzen galdera asko daude, ze hizkuntzatan irakurtzen dute errealitatean. Hor dago beste bide bat, behar bada, badiot, apurat? Nezerak utziko iazue adibide personal bat jartzen. Noski. Nik gaztetan erabeetan poesia idazten nuen. Eta poesia nuen maite eta poesia asko irakurtzen nuen. Poesia irakurtzeari ez diot behin ere utzi. Poesia egiteari bai. Erderaz egiten nuen nik orduan eskolan eta gero etxean, eta erderaz egiten nuen, zeak idazten nuen poesia. Ez nuen konsideratzen, etxean egitazen hizkuntzan idazteri bazegoenik. Inoiz, irakasleak euskalduna nituen, baina ez nuen jakien euskalduna zirenik. Eta orduan, nik nera bazaroan identifikatzen nintzen egiten nuenakin. Eta ura nera ahotsa zen. Erderaz ematen nuen ura nera ahotsa zen. Eta itzuli nituen 18 urterekin, 19 urterekin, beak eskatuta Joan Mari Lekuenaren poema batzuk erderara. Eta orduan nire mundua, poesiaren mundua hori zen. Ja ordurako 17 urterekin edo hasita nengoen euskaraz idazten, eta ez probak egin ez nituelako, baina ez nun asmatzen. Nire referente guztiak, poetikoak, gaztelaniatik zetozen, eta ahotsa baita ere hor moldatua neukan nola baita esateko. Eta oraindik ere ni poesia idazten dut. Eta hori inoiz aitortzen dudanean ere launak eta parra egiten dut asunto horrekin. Baina ez diot erakusten inori. Eta ez diot erakusten inori ni neuk nire buruan ikusten ez dutelako, ez dut identifikatzen. Ez. Ez dut identifikatzen. Ez posible egiten. Urrutiramentu izugarri bat dago. Eta orduan, forma batekin ohitu zeranean, hori gezerak orainik erabakiko banu euskara baztertuko detala, eta erderaz hasiko naizela, novela bat egiteko edo ipuin bat idazteko ez nintzateke gai. Periodikorako artikulu bat egiteko zerak ikaraezko lanak hartzen ditut erderaz. Nerea sentitzen ez dudalako nera hotza.
Eta hori, nik uste dut, konsiderazio hori oso importantea dela, ahotsarena. Bai. Norberak, bere hizkuntzan ahotsa osatzearena, eta ahots hortan izatearena. Ez du esan nahi besteetan, beste hizkuntzetan ari zeranek, etzeranik euskalduna edo euskeraduna. Baina bai, esan nahi duena da, hizkuntzak berak egiten zaituela zure bizikizunetan eta zure sentimenduetan. Eta orduan, espresatzeko garaian, zein hizkuntzetan espresatzen duzun, esaten duela zuretzat. Bai. Ez entzuten dizunarentzat, baizik eta zuretzat esaten duela gauza bat edo beste bat. Kodetze bat dago hor, ezta? Kodetuta daukagu. Eta bakoitzak identifikatzen du, ezta? Gertaliteke, baita ere, gure gaurko gaiarekin, esaten esan duguna, ni identifikatzen naiz narratiban, edo poesian, edo ez, edo ensalada horretan, ezta? Horan, badago hor ere lotura bat, ezta? Bai. Badago, eta dudarik ez dago, eta nik egin dudan gainerako guztian, saiakera desente egin dut, eta hori ere prosarekin dago lotu da, ez dago poesiarekin. Baina, ume poesiak egiterakoan bai, ze haiek oralidadez ni jaso ditut, eta haien ganako sentibratasuna bat dut, eta gainera oso gustora ibiltzen ez. Baina, ja, azten baldin naiz, nera behintzako poesia egiten, gazteagoak, ezta? Gazteagoak. Hor badagoelako konexio bat, ez? Neuk ere jasotako hori badaukadalako barruan, eta barruan daukadanez, transmititzen ere asmatzen edo, saiatzen ezelako asmatzen. Eta orduan, lotura horiek hain dira, sekretuak norberarenak, eta norberaren esperientziatik abiatzen direnak, zaila dira esplizitatzen, baina guztiz erreala dira. Horrela gertatzen dira. Bai, askotan esplizitatu ezin daitekenak ez du esan nahi erreala, ez denik, ez? Hor badaude kate begi asko, eraikitzen joan direnak, ez? Denboraren, bai. Ez dakite Miren Agur, zerbait ezatera zindoa zen? Bitu, anekdota personal horrek, anekdota edo, kontatu dozun erdi sekretu horrek, gaztelaniaz idazten hasi zinela, eta poesian ikustu dut hori nahiko orokorra dela gure artean, gure egoera diglosikoa. Guk euskera idatzia, nik neuk Elizako irakurgaietan, gogoratzen da 6 urte orduan, 6 urte tardirekin eta 7 urterekin eta egiten genuen jaun hartzea. Eta nire euskarazko lehenengo testua uste dut, hori irakurgai bat izan zela aldarean, ez da? Baina, gero mundu simboliko guztia gaztelaniatik, testu liburuak eta eskoletan mamurtutako dena gaztelania zetorren. Eta neupe, anekdota niretzat oso adierazgarri bat kontatuko dut. Aita hil zenean, orain dela urte batzuk, etxeko garbiketak eta egiten eta gauzak eta eta trastelekuan kaja bat topatu nuen, eta kaja hartan, beste gauza batzuen artean, pipa pakete bat zegoen, pipa pakete handi bat, paper zuri batean batuta. Eta esan nuen, baina zer daukat hemen, zeuki dut hemen gordetan nire gurasoek. Eta hartu nuen, pakete hori, papera kendu, eta zen nik amari idatzitako poema bat, gaztelaniaz, baina 8 urte nituenean. Poema horrorosoa, imaginatu, 8 bederatzi urte, 71 oza, bederatzi urte nituenean, ez da? Baina ama konparatzen nuen, zerekin, ama Virginiarekin, klaro, Bueno, esan nahi horrorosoa, ez da, berarentzako. Baina, nik uste dut, gongorak ere ez dituela erabili horren beste metafora poema bakar batean. Baina, ze pozik nagoen, nire amak, zen onarekin edo, pipa jan beharrean, zeukiko nuen, ez nuen izango dirurik, oparirik erosteko, eta pipa pakete estimatu bat, paper zuri batean batuta, eta ez dut, hori da nire idazle izatearen lehenengo arrasto arkeologikoa. Ez dut, eskerrak neure amari, zeo zergatik gordeko zuen berak. Sentimentalismo utzagatik gordeko zuen, edo igual pentsatuko zuen egunen batean, 40 urte edo 50 urte geroago hori topatu eta horrela nik ere jakingo nuela nondik natorren.
ezta? Eta orduan, hori dakartarira, ez dakit oso ondo zergatik, baina, neupe, empate egitearren anedota pertsonal batekin. Empate baino empatia, ezta? Empatia, horixe. Esan dugu, ez, bide lagun eta lagun ere bai. Gaztelaniaz, eta, en fin. Hor esan duzu gauza interesgarri bat, miren agur, lehen Elizako testuak eta bakarrik, ez da, irakurtzen zenituela euskaraz. Eta hor bada beste katebegi bat, errelato handiena, lehen egoten ziren historiako errelato handiena, ez da? Eta gaur egun behar bada bihurtu garela, etorri garela, errelato txikietara, ez? Eta ze abiadatan goazen, ez? Baina, horrek uste dut beste saio baterako ere emango lukela, ez? Uste dut 15 minutu ditugula oraindik aurretik, baina, apurka, ez da, ze harin pasatzen den norbera gustora dagoenean denbora, ez da? Baina, bai, hor bada, errelato handiak eta nola orain, ez dakit errelato handiak egiten diren, edo txikietara etorri garen, eta ez dakit gaur eguneko gizartean idazlea bera ere nola sentitzen den, ez da? Ezak denboraren asunta oso denbora polita da, ezarak, 19. mendean egiten ziren, idazten ziren novela monumentalaiek, Tolstoi, Dickens, eta barrek idazten zituzten haiek. Baina, lehen da bizi, gizakia berak, idazlea berak, denbora gehiago zuen. Gaur entretenituta gaude, 8.000 gauzetan, eta bizitza beste modu bateko esan. Eta irakurleak denbora zuen irakurtzeko. Eta gaur... Galdetu beharko genioke, ia zenba denbora daukaten irakurtzeko, ez da? Ja. Baina, bai, jarrai. Ja, hori. Eta orduan, ze denbora, zenbat irauten duten gauzak eta bar, dauka baita ere gero garai bakoitzaren denboraren pertzezioarekin eta denboraren bizitzeko moduarekin. Labur esan da hori. Eta askotan gauza horiekin ez ditugu lotzen, gora bera artistikoak zer ikusia duten, halako gauza fizikoekin, ez? Badute, noski. Badute, noski dutela. Eta denbora nik miren agurrek ez dakin ondik ateratzen duen, ez? Ze hor daukagu, nola Gorde Errautsakolkoan poesia liburua, ez? Oraintxukoa, kristalesko begi bat, ezurren erretura, eta nola Gorde Errautsakolkoan elkarren segidan etorri direnak, ez? Eta novela, narrazioa eta poesia ere bai miren agur. Ondik ateratzen duzu denbora. Eta nola egin duzu hori triangelu edo joko hori, ez? Triangulaketa bat dago. Lehengo Elizaren rolloari zeiduta broma bat egingo dut, monja bizimodua egiten dudalako. Monja bizimodua egiten dut, orduan nire lanari eman da bizi naiz. Osea, antxinako amanuen zen moduan, ez da? Hori lanetik etortzen da, eta itxialdiek ere laguntzen dute, eta lehen aipatu dudan hori, norberen ilunaldiak, norberen zauriak, garbitu beharretik ere etortzen da. Hori gustatu zait, ez dakit gustatu zaidan, edo marka bat utzi edazu horrekin, ez? Zauriaren ertza beti zabalik izan behar dela. Barkatu, jarraitu. Lantxe, denpora etara behar da idazteko, ez badozu denporarik etaratzen, ez duzu idazten. Eta, nik denpora eman diote neure buruari, beste gauza batzuk, paretik joan zaizkidalako edo paretik kendu ditudalako, ez da? Eta zergatik triangelu hori miren agur? Hiru obrena dinosu... Horrela etorri da? Bai, bakoitza bere inguru abarren frutua bebada, ez da? Orduan, hiru lan horiek, azken 10 urteetan izan ditudan bizipenen isla dira. Arretaz aztertu ezkero ikusiko dugu 3 liburuen artean, bai kristalesko begi bat, bai ezurren erretura eta bai nola Gorde Errautsakolkoan, 3 artean badaudela eduki aldeko lotura nabarmenak eta nahita egindako errepikak, ez da? Item apropos errepikatuak motivazio konkretu batek bultzatuta, ez da? Baina forma aldetik alegindu naiz desberdintasuna markatzen. Azken liburua aurkeztu nuenean esan nuen triptiko bat, igual oso pretenzioso ematen du horrela esateak. Baina, triptikoa dinot, pizka zentzu etimologikoan, ez da?
trizike, piko, ez dakiz landan etimologia grekeraz, baina esan nahi du, hirutan tolestua. Eta orduan da, historia bat, edo historia paraleloak, elkar elikatzen dutenak, baina triptikoa sarratzen duzunean, elkar babestu ere egiten dutenak, ezta? Orduan, ikusten da, kristalesko begi baten adibidez, naiz eta narrazio laburra izan, ez dauzkala narrazioaren ezaugarri formal guztiak eta aldiz inkorporatzen dituela poesiaren baliabide batzuk, adibidez. Eta poesiaren bat ere bai, poemaren bat ere bai, ze poesia eta poema ez da gauza bera, eta horrez gara heldu ondino. Eta ezurrenreturan ere, hor ipuinak dira gehien bat, baina badaude egunerokoen zatiak, badaude pasarte solteak ezin daitezkena zailkatu inolako generotan, nire ustez, apropos bilatzen nuelako, generoei buruz daukagun kontzepzioa edo muga horiek dilatatu nahia, ez da? Eta azkenik, nola gorde rautzakolkoan, naiz eta poema liburu bat izan, poesia liburu bat izan, prosasko poemak ere badaude, eta horrek ere motivazio berberari jarraitzen dio, ez da? Batetik, uste dudalako, prosasko poemak idazteak hiru ekarpen edo egiten dituela, edo egin ditzakela. Nik ez dakit nik hori lortzen dudan, baina ni behintzat prosasko poemak idaztean izaten ditut alako hiru norantzko edo. Bata da, gure irakurketa rutina bizualak aldatzea. Ze poesia idazten denean bezala, ahapaldiek funtzio badaukaten moduan, prosasko poemak idazten ditugunean ere, lerro arteak, eta puntu eta parteak, eta sangradoak, eta horrek ere pisu konkretu bat daukate. Askotan, oharkabean pasatzen zaiguna, besterik gabe olako kapritxoak edo balea bestela hartzen ditugu, ezta? Orduan alde batetik, prosasko poemak horixe dauka. Irakurleari, rutina bizual berri bat proposatzen diola, eta baitere irakurketa espektatiba berri bat liburua eskuetatik jausten ez pasaio. Ze hori ze zaila edo, ze trinkoa, ezta? Eta gero, hirugarrenez uste dut bebai prosasko poemek eskaintzen dutela poetikotasuna zer den edo egitate poetikoa zer den ulertzeko beste modu bat. Osa, badauka dimensio fisiko bat, testu antolatzeko modua, badauka dimensio komunikatibo bat, irakurlea daukazulako beste aldean, ez duzu zure buruaren zati idazten, eta badauka dimensio artistikoa, fisikoa, komunikatiboa eta artistikoa. Prosasko poemak. Urrengo liburua idazten dudanean, lerrobiko poemak idatziko ditut, beste bide bat jorratzera. Ari zinela hortaz, zerak, zure azkeneko liburuan, poesiatik, eta poesia prosan esaten dezu hortatik, puntuazioak, puntuta, komak eta gora bera guzti horiek, ze garrantzi duten bat eta bestia desberdintzeko. Ze askotan komaz sobran daukazu poesian, sobran zuke erabakita, beste erritmo bat emateko, edo beste intentzionalidea batekin, eta bestean ez bestean konbentzionalagoa da puntuazioa, adibidez. Ez da bakarrik, zerak lerro guztia betetzen dezula eta zera egiten dezula, edo besteran ebaketa egiten dezula, baizik eta beste intentzionalidea batzu badaude, baita ere hain gauza elemental horietan puntuazio kontuan. Horren bidez, bestelako musikalitatea lor dezakezu, eta baita barne errimak ere, igual batzuetan igarri ere egiten ez direnak, baina prosasko poema bat, ahoz gora, ozen irakurri ezkero, batzuetan kantu baten antza ere izan dezake, ezta? Eta, hori da, ariketa borondatezko bat, esperimentazio bat. Esperimentazio bat, ez da. Iaia agortu dugu denpora,
Ez dakit baten batek utzi duzuen zerbait intontzian, zerbait ezan nahia, ematen dizuet hitza. Bai, zerak, hasieran geratu zaite kontu bat, zerak Bai. oso importantea iruditzen dena, arteak, aukera handiak ematen dituela, eta zer esan, ze sentimentu adirazi, eta hori edanak, eta gero, arte hortan, novela bat idatzi, hizkuntz jolas baten modura. Eta orduan, daukazuk pereken disparizion, la desaparizion. Zerak letra bat kendu, bat kendu, frantsesez idatzi. Eri gabe, novela bat. Eta novela osoa dago, eta novela oso ona da. Ulertzen da primeran, baina ez dauka letrarik. Euskaraz ere egina dago, zerak okeraz banago, Olarrak egin zuen, ezak horren berzioa, ez dakit agabe zan, edo ze letrarik gabe zan. Eta orduan, baina osatu hori, gara batean jeroglifikoekin eta egiten zituzten bezala, eta jolas horiekin egiten zituzten. Idazlearen izena jarri, soneto baten aurrean, tak, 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 López de Vega irakurtzen duzu. Eta orduan sonetoa azten da zera horiekin. Horretarako ere balio du. Baita. Eta balio du, eta gainera oso emaitza onak ematen ditu. Nolabait, kontuan hartzeko baita ere arteak balio duela divertitzeko, baina zentzurik ludikoenean. Eta norberari ze apustu handiagoa, idazle batek esatia baino, egabe idatzi behar diat. Nik erregabe idazten azte zela. Eta irakurriko genuke, ezta? Gainera. Ahaleginduko ginateke behintzat. Zure arlora joango gara amaitzeko, Ze arteko baten, eta hemen elkartu ginen, seguru zeuetarikoren bat baietz, entzule finak izaten dira, bide barrietera etortzen direnak, bide batez hori ere zanda geratu daitela, grinaz hitz egiten genuen, ez da? Gogoeta egin genuen grinaz. Iztegia zabaltzen badugu, lehen esan duzu, zabaltzen dituzula iztegiak eta, ez dakit digitalak edo paperezkoak behar bada ere bai, ez da, Angel? Eta zabaldu dut, neuk ere, eta esaten du, lera, gutizia, jaidura, joera, zaletasuna, baina pasio bezala ere defini dezakegu, ez da? Egia da, pasioa eta amodioa lotzen direla oro bat, ez da? Baina filosofiara jotzen badugu, grinak sei eremu edo hartzen dituela diosku. Maitasuna, desira, gozamena, gorrotoa, ikusezintasuna, etxaigoa, tristura. Zuek zer diozue grin honetaz? Gaur hemen elkarrekin gaude. Eta grin batek lotzen gaitu, ez? Iztegiko definizio horietara joango gara, edo filosofia kasu honetan badauka zerrezan asko, ez da, Angel? Bai. Uste dut beste hiru basai inberko benditu duela. Bai? Ondino ez dugu azaldu zer den poesia. Ez gara heldu horra. Zer baldin bada behintzat. Bai. Bueno, nik hor kontu bat aterako nuke, ez dizutola zuzenien erantzungo, baina beste modu batera bai. Niretzako nik hiztegiak ez ditutu baliatzen hitzak bilatzeko bakarrik. Hiztegiak baliatzen ditut, eta entretenitzen naiz, zerak hiztegiekin asko, hitz bereizien bila, ez ezer konkreturen bila. Baizik eta hitz eufonikoen bila, edo hitz raroak, euskararentzako raroak egiten zaizkidan bila, hitzen bila. Bila baino gehiago, ezerak, jakin minez eta behiratu eta batea eta bestea eta bestea. Eta niretzako plazer bada, hiztegiak begiratzea eta idaztea. Ezak, haietan saltzeatzen ibiltzea. Ze piste asko ematen dizkitzu. Eta gero gainera, hiztegi horiek baldin badatoz, gure literatura historiaren orotarikoa da bezala, erreferentziekin, ze perlak bilatzen dituzun han. Eta primeran ulertzen direnak.
Eta ez zabiltze hitz konkretu baten bila, baizik eta poesia satitxo baten bila. Osa, azkenian, olako perlatxoa bilatzen dituzunean dira, poesia sati batzuk izan daitezke horrelakoak. Eta orduan, apuntatu egiten dituzu. Eskure dituzu. Eta gainera, memoria hortarako bakarrik handakazu memoria, baina horretarako badakazu eta gordotzen dituzu. Eta orduan, horrek baliet duzu liburu irakurketa konbentzionalaz aparte, beste irakurketa diferente bat da. Hiztegiaren nolabait esan dezakezu, edozein tokitara jotez zanean, ni hiztegien irakurle bana iztela. Ni ere bai. Irakurle. Bai. Ni ere bai, hori bizio bihurtzen da, kontu zibili, bihurtzen da bizio. Eta basoaz hitz bat bila eta konturatu orduko pasada ordu bete eta irakurri dituzu beste hainbeste, ezta? Baina eta lan zure liburuak irakurtzen ditugunean, ni neuk zerrendak egiten ditut. Zenbat berba berri, eta apuntatu egiten dute. Nire hurrengo liburuan, hau eta ian nola moldatzen nahi zen honek sartzeko, maite bindu egiten gara hitzekin. Ez esaldi ulertu ez dezulako. Hitza ezagutzen etzen nuelako. Bai. Gero hor, niretzat hori bai, da legea. Halako zerbait espresioen bat edo sartzen baldin badet, edo ez ezaguna dana, da legea, testu inguruak adierazi behar duela zer esan edo. Nik esaten baldin badet, otxopetxen dago, maripoliosa kendu zuen goiti bera, erantzi zuen. Badakigu jantzi bat ez da sari gerala. Kamisoia den, soinekoa den edo zer den, berdintzaigu, baina badakigu zerbait jazten ari dela. Orduan, horrelakoetan, zentzua du, justu ematen baldin bezu, ez hitz raroak erabiltzagatik. Behar dezu, hitz bat nahi dezun hori adierazteko, eta orduan hori, irakurleak ez dik ezagutuko segura asko, baina nik emango zioat irakurleari, lasai ibiltzeko moduan testuan zehar. Hori da. Miren Agur, zer da poesia? Ia onari joan gau jaten. Poesia. Nire ustez, poesia izatasun abstraktua da. Eta poema da izatasun abstraktu horren materializazioa. Konparazio bat erabilita, esango genuke, poesia dela, fondoan, airean dagoen lurrin bat, perfume bat, eta poema dela lorea. Edo beste konparazio bat eginda, bestakit, oi hartzuna, baina abestia. Egitate poetikoa asko zabalagoa da. Sare antzeko bat da, nire ustez, testutik arantzago doana, eta alegintzen dana batzen, gugan eragina daukaten errealitate logiko, baina baita magikoak ere, intuitiboak ere, ez direnak neurgarriak, ez da? Askotan definitu izan duzu, esaten da batzutan, zare bezala. Parkatu, baina has lehidu una poesia, eta bai, gaztelaniaz balio du poesiaz, baina niri gustatzen zait berezketa egitea. Gauza bat da poesia eta beste bat da poema. Nik alan hobeto konpontzen naiz neure buruarekin. Egiten dituzu poesia liburuak, baina poesia liburu hortako testuaria poemak. Hori da. Nola baita esateko ez. Bai. Orduak daude iztegian, Orduak daude horre iztegian, begira, Bueno, zortziretako kanpaiak nik entzun ditut, zuek ere bai. Ez? Han, urrunean. Bai, zortzirak eta 3 minutu. Ni jarretuko nuke hemen, beste 5 minutu edo, arditzakegula uste dut, ez da? Besterik galdetu nahi dizuedalako, hasieran esan duguna, ez da? Bertsolaritzari ere egin diogu referentzia. Eta behar bada itzuli gaitezke, ez da? Ziklo hori izteko, zarratzeko, esaten dan lez, ez da? Ahoskotasunaren garrantzia hori, bertsolaritzaren garrantzia hori. Bueno, eta beste galdera bat ere badaukat zuretzako, zer idazten zauden orain, baina, bueno, igual galdera asko dira momentu berean. Eta zertaz hitzin behar, bertsolari hitzaz?
Ez dakit, edo zer idazten zauden, biak jakin nahi ditugula uste dut. Bueno, idazten ari naiz, neuk ere ez dakidan zertaz ari naizen kontu bat. Bueno, orduan bertsolaritza hitz egingo dugu. Eta, bueno, nolabait referentzi bat, nik egindako beste libruetan referentzi bat egozeak, uste dut zerbait aterako dela eskarmentoren paperaken antzeko zerbait. Hori. Primeran. Referentziak balio baldin badez. Bai, asko gainera. Vale. Bueno, Sasoi batean eskarmentoaren papera nikan, neukan, maiko argia, lez, antxe, aurrean, nire idaz maian. Tarteka, iztegia lez tarteka, irakurtzeko. Tarteka. Miren agur, bueno, zu badakigu hemen zabiltzala, ez? Bai, bueno, nikon amaitu dut, eta posarren nago, Miren Amurizaren basa, gaztelaniara itzultzen, eta hori laster, bueno, udazkenean argitaratuko du Konsoni argitaletxea, baina gozamena izan da lankidetza hori. Eta begero bestaldetetik nabil neure liburu bi itzultzen, bai, bueno, itzulita daukate zurren erretura, hori udazkenean aterako da gaztelaniaz, eta orain poema liburuan ordela gorde errautzakolkoan itzultzen. Bai. Baina, bai, klaro, eske prosasko lehen esan duguna, ez da puntuazioa, barne rima, sangradoak, lerro arteak, baina egin hori orain gaztelaniaz. Orduan hor izerditan, bueno, jarraituko dugu oraindik ere, hori monja bizi modu hori egiten, eta datorrela. Hori, ia lortzen dudan argitaletxerik gaztelaniaz ateratzeko. Oso ondo. Besterik, badaukazue, ez aterik. Bueno, garai hauetan publikoari hitza ematea saila izaten da. Ez dakite horretarako aukerari daukagun, baietz esaten didate. Orduan batek nahi badu zerbait aipatu, erantzi, komentatu. Bai, hemen aurreko lerroan begira ekarriko digute galdera. Eta era horretara, bueno, badaukagu ez, partekatzeko aukera publikoarekin, eta ea apurka bagoazen muga hauek gainditzen, ezta? Ala beharrez, edo etorri zaizkigun muga hauek. Eta mugak begira, handia da esango dudana, baina paperak laburtuko digu distantzia, ez da izango sarea, paperak, Orduan hemen ere badaukagu adierazgarria den zerbait, ez da? Eskerrik asko. Ia, bertso lerroaz nola utzi zabalik gongoraren metrika? Horixe da itauna. Bertso? Bertso lerroaz nola utzi zabalik gongoraren metrika? Ezin leike. Bertsolerro estua bada, bertsolerro librea bada, behintzat, ezin da egokitu gongoraren ezinoren metrikara. Horregatik bertsolerro librearen jaiotza, ez da, arnez edo boa konstriktore horretatik ies egiteko, ez? Bai, neurria. Bai. Ja, esan egingo dut, emititu egiten da, bai, streaming bidez, orduan, gongora eta bertso lerro horiek nahi duzu apur bat korapilo hori askatzea Miren Agurrek, ez da? Bale. Bai, bueno, gongoraren adibidea, lehenengo etorri zaidana burura, adierazi nahi nuelako amari txikitan idatzitako poema xume horretan, hainbeste metafora eta hainbeste irudi zeudela, ez da, natura osoa gehi nire amaren gorputza, begiak, hortzak, Espainiak, hilea, danazan,
irudi bat, ezta? Orduan horregatik esan dut barrokista zelako, zentzu horretan, umetan, eta nagusitan ere, idazten hasten garenean, zer egiten dugu, ikasi dugun apurraren luzimentua edo egin nahi izatea, baina, klaro, hori, sonetoa imitatu nahian egindako ariketatxo bat zen, baina argi dagoena da, hori, adierazpena librea izateko, sintaxiari ies egiten baldin badiozu, asko soltuago ibiliko zarela, ez da? Gaur egun, ia inork ez du idazten metrika klasikoari jarraituta, ez da? Edo talento apartekoa izan behar duzu, edo bestela, hori, oso, ez dakit, hori nik uste dute horrek eman duela, agortu dela bide hori. Bai, ez da osaitzik. Bueno, eta azken galdera bat, zer da zailagoa? Irakurtzen ikastea, zaila da irakurtzen ikastea, edo irakurtzen jarraitzea gaur egun? Jarraitzea. Miren agurre jarraitzea, dio. A ber, zer da zailagoa? Irakurtzen ikastea, edo gaur egun irakurtzen jarraitzea? Ustez jarraitzea. Irakurtzen jarraitzea, zailagoa. Baina ikasi baldin badezu, ja badaukazu materiala. Ja bidea eginei oso importantea. Baina gero jarraitzeko ja beste kontu batzuk dira. Eta lehen da bizi borondatea izatea horretarako. Izatea interesa horretarako. Eta irakurtzea zoazenak interesa izatea. Ze gero irakurtzea ari granean bereizi behar dugu irakurketa literarioa. Irakurketa. Ze ezertxori irakurtzen ez duen jende asko dago, literarioa, liburu, zeratekoak. Ze zenbat jende dago administrazioan ez dakit nun lanean, eta irakurri behar ditu, eta itzuli behar ditu, eta hainbat material, eta bere lanak abokatuak, ez dakit zer dabakizet, eta irakurtzetik bizi dira. Baina guk irakurle ditzen diogu beste zerbaiti. Orduan, horrek ikasi du, abogadoak ikasi du, irakurtzen gauza baterako aplikatzen du gero ikasi duen hori. Baina besteak berriz besteko kontua da. Beste kontu bat dago irakurle, guk hitz egiten dugunean irakurleaz, beste konzeptu bat dago ornatzean. Irakurleak dira, gaur geurekin egon direnak, zaretenak, ez da? Offline eta online baita ere. Angel Ertxundi, Miren Agur Meabe eta Angel Ertxundi, eskerrik asko, Bidebarri eta Kulturgune eder honetan, Unamunorekin batera, eta gure publikoaren batera egotea gaitik, eta izan daitela laster arte. Mila esker. Mila esker zuri. Txaloz agurtuko ditugu, ez? Eskerrik asko dan hori. Osasun agintariek emandako jarraibideak kontuan izanik, gogorazten dizuegu liburutegian zaudeten bitartean nahitaezkoa dela maskara erabiltzea. Ikuskizun amaitzen denean, ez altxatu aulkietatik, harik eta gure langileek hala esan arte. Izan ezazue pazientzia mesedez. Halaber, sakelako telefonoak itzaltzeko eskatzen dizuegu.